Asier Etxeberria, Euskal Telebistako Nafarra. Bueno, Asier, pozik egoteko moduan, podiumerare igozara lehen egunean. Bai, egia esan oso pozik, sari hau jasotzeagatik, ez nun espero, baina, bueno, ezkenean podiumera igotzea ilusio pila egiten dit, eta inbeste jende ikusita, oso pozik. Honek indarra emango dizu datozen egunetarako, ezta? Bai, honek hasiera bikaina da, orduan, hurrengo egunetan gogokin hartuko dut. Iruditzen zait, hurrengo egunetan saietuko zarela iesaldiren baten sartzen. Bai, azkenean gure helburua da hor ikustea, pelotoian, eskapadetan eta guzti, orduan. Saiatuko gea egunero, eta ea premio hau bat den, de muchos. Orduan, ea gehiago dauden, eta espero dugu borrokatzea dana, premio guztiak. Eskerrik asko, Asier, eta gozatu egunaz, Vale, mi esker.